Gu ikastolak gara, eta ikastolen elkarteak biziposako bazkideak gara. Hortaz, guretzat oso importantea da biziposan parte izatea, eta animatzen zaituztegu biziposan parte hartzera. Biziposak gauza asko eskaintzen dizkigu, laguntza eta mundua eraldatzeko aukera handi bat. Bertan dauden elkarteetan parte hartu dezakezu. Guk parte hartzen dugun bezala, familiak eta elkarteak elkarrekintzan jarriz. Biziposan parte hartzea oso importantea da. Munduan danok dugulako lekutxo bat, eta hori gure lana ere baita. Mundua denontzako izan beharko da eta izango da. Mundua eta jendartea eraldatzera goaz. Hortaz, ni bizipostu naiz.